Ongi etorri adiskide maiteok eneagramara, giza pasioen mapa koloretsura. Bardoak zioen moduan, mundua agertoki bada, eta gu guztiok aktoreak baino ez. Gure gaurko gonbidatuak paper asko jokatzen ditu agertoki horretan. Aktorea da, abeslaria, dantzaria, biolin jolea, feng shui zalea, zine zuzendaria, dramaturgoa, sabel dantza, irakaslea eta idazlea, besteak beste. Tropikoan jaioa, laster Euskal Herrira transplantatu zuten. Bikinga izaera ere badauka. Lore baten izena aukeratu zuten berarentzat. Lore grisa, akaso? Berak esan beharko, orain ezagutzera goazelako Amankai Gaztainagaren koloreak. Bueno, Amankai, ongi etorri eneagramara. Ze modu zaude? Jo, eskerrik asko, ze polita aurkezpena. Eskerrik asko zuri. Gure gonbidapen zoro xamarrau onartzeagatik. Bueno, txoritxo batek esan dit, zuk baduzula eneagramarekin horrelako harreman zuzena, ez dakit zuzena esan berduan, agian ez zuzena, ze ez da zuk daukazula, baizik eta zure gurasoek badutela eneagramarekin hori lotura sendo bat, ez? Orduan agian, hasteko hortik hasiko nintzateke, ez? Hasierara joango nintzateke eta familiari buruz hitz egin, ze familia motatik zatozen, eta zer nolako harremana daukazuen familia horretan, eneagramarekin, izar honekin? Ba, nator nik izango nuke elfo famili batetik. Ah, bueno, ondo. Bai. Eta nere gurasuak eneagraman, bueno, mundu hontan edo aspaldi sartu zian, oso bilatzaileak dira amataita. Eta orduan, beti jarduteia horrez, behaien harima nola hobetu, edo ez dakit behaien hariman bidia nola hobetu, eta onduan dazkaenana ere bai, eta kasu hontan eneagramara horrela iritsi zian. Oindala urte pila bat, hain ez zaten igual, oindala 25 o gehiago. Zu txikia zinela orduan. Bueno, hain txikiare ez, Nera behagian. Bai, edo pixkat gehiago. Ez dut errebelauko gehiago. Beti onda etxian eneagrama presente, egia da igual lehen gehiago, oain ja urte batzu dia gutxio, baina nik erabili izan dut horren ondorioz gero personajeak sortzeko. Bai, Madrilen karrera neonian, eta baita gero nire bizitza profesionalian. Horretaz ere mintzatuko gara, noski, zeure jardun ugari hoietaz, baina oraindik ere iraganean geratu nahi dut, eta kontatu pixkat zure jaiotzari buruz, lehen esan dut tropikoan jaiotakoa zarela, Ekuadorren, ez da? Bai. Eta han eman zenituen zeure bizitzako lehenengo 6 urteak. Bost, 6 urte, eta gero, hori transplante hori gertatu zen, ez? Bai. Nolakoa izan zen aldaketa hori? Bueno, jaionitzanan nere gurasuak kolaboratzea juntzialako area alfabetizazio lan bat medio. Entorno ruralak eta alfabetatzeko, arazo handia zeon nekazaria ilurrak lapurtzeakin, beti Ekuador, petrolerak, aberastasun handia da lurraldia da, eta, aberastasun hori lapurtzeko toki erreixa inork ez baldin mazekien idazten eta irakurtzen. Eta orduan, juntzian area, hasiera batian, egon bertzuen 5 urte, ustet, plana zala 5 urte otia, baina gero anaiatanian jaio ginen, eta lusatzen juntzan. Baita behaie guztira 7 urte ontzian nan. Eta honea etorri nitzanean, nere lehenengo esperientzia Euskal Herriak ginetzan bate hona izan, Katixa. Gau, harritzen aldaketa itzela izan zen, ez da? Bai. Ez dizut gezurrik esaten. Ekuadorretik zestoara. Bai, zestuan etzazan herri bat iluna, grisa, hotza gaina, torri ginean, urrian uste zala. Urria azaroa olako zerbait. Beti galdetzet eta beti astu itezain ikuste torbadakatelako nebulosa bat ez detena gora. Zabatu induzu. Bai. Baina justo gaina urte hortan izan zen, kiston elurtia intzun urtia, eta ez takat bate rekuerdo. Kriston hotza pasatzen menitun. Eta hori bada zerbait beldurtzen hauna, hotza. Hotz fisiko hori, baina baita agian emozionala ere, sentituko ez denun sekulako aldea, ez da? Latinoamerika eta Euskal Herria, zesango dugu. Bai, ditu. Nere herriko txaranga jotzuenak maite ditute, asko, laguna ditut. Baina garai hartan, igandetan, eta bain ere bai, txaranga jotzezan. Umiantzako txaranga.
eta ni hain tristia ite zitzaiten txaranga hori. Karo, nine torren beste, klaksonak sonidua daka, ez dakit musika dao oso presente bizitza, tropikoko bizitzan, eta derrepente hemen isiltasun hori, eta bapatian txaranga, zan, zerbait denuna... Lekuzkan poko zerbait bezala, bapatean hor. Karo, baina hau disfrutatzeko da, o zer da, osea, enun ulertzen ere barruan hori. Oain ja bai, oain ja... Baina guztoko duzu? Ez da, bueno, hain naiz... Horutziko dugu. Lagunak dituzu txarangan, eta ez gara arazotan sartuko. Bai, kostaite zait, esan nuke kostaite, baina trauma baten medio, ez da behai etxarra dialako. Osea, hori esaniko dugu. Hori geratu da grabatuta. Bueno, urteek aurrera egin zuten, eta sorkuntzaren eta artearen esparruan murgildu zinen erabat, ari asko ukitu dituzu, eta esan behar dugu gainera danak oso sakon. Zezu, bibolina ikasten duzu, eta maieraraino arte dramatikoa ikasten duzu, eta resatera zoaz, Madrilera, eta han karrera egiten duzu, eta maitzen duzu, inkluso sabeldantza ikasi nahi duzu, eta Egiptora zoaz, master bat egitera, ez da? Beraz, ez dakit nola definitu zeure burua, ez dakitzuk ere baote dakizun zeure burua deskribatzen, ez? Agian bisita txartel batean zerbait jarri behar baduzu, zer jartzen duzu? Ez zaizu kabitzen? Komikoa. Komikoa. Bai. Titiriteroa da horrelako zerbait. Bai. Eta hori zer da zuretzako? Hori da niretzat, lehen karromatotan jutezian ijitxo bat sentitzen naiz, nire barrua oso ijitxua da, hortan. Eta sentitzen naiz, badazkatela gauza kontatzeko, eta orduan nire bizitza izan dela bilaketa bat, herramienta ezberdinak bilatze bat, kontatu nahi deten hori kontatzeko. Eta kontatu nahi deten horrek forma ezberdinak hartzeitu, eta ezin diot forma hori aldau. Osea, eta beti izan da, estremoa emate hori izan da, beti sentiu naizelako igual intrusa bat, ez, gauza askotan. Eta nahi izan dut bilau estelentzia hor. Osea, ez dezatela esan... Ez zaudela prest, edo... Ez detela ikasi, edo ez detela ondo sakondu, eta beti eman dit bildurra hondia. Bueno, beldurra diozu, baina beldurra hori gainditu egin duzu, behin eta berriz, ez? Proba hori, zeure buruari jarritako proba hori, behin eta berriz gainditu duzu, esan daiteke? Ni naiz beldurrasko pasatzen txoriburu bat. Bueno, baina beldur horrek ez zaitu paralizatzen. Ez, porque buruan haize asko dakat. Orduan haize horrek eramaten hau jolasea. Zorakeriak egitera. Zorakeria maitagarriak egitera. Hoien artean, antzerkira dedikatzea, ez? 12 urte eman zenituen Madrilen, lehenik eta behin ikasten, gero hainbat konpainietan lanean, eta lako batean erabakitzen duzu Madrileko antzerki mundu hori utzi, eta jaioterrira esan behar nuen, ez? Jaioterrira ez, baina familiaren gana bueltatzea zestoara, beste trasplante bat, beste mudantza bat, nolakoa izan zen Madrileko giro hori utzi, eta zestoan zerotik, imaginatzen dut, erdi zerotik astea. Kuriosua izan zen, Madrilek oso ondo jaso nindun, osea da, hiri bat maitetena eta bertakoa sentitzen naizena, baitare, 12 urte eta gero, karo, horre sustraizenduak botanitun, eta baina Madrilen neola zestua faltan botatzen hasi nintzen, eta txaranga, eta iluntasuna, eta hotza, eta komunidadia, eta euskera, zenik euskerakin eukitut nere gora berak. Ni nere ama hizkuntza etzan euskera izan. Bai nere amak hitzeitezun hizkuntza, baina inguruak beste bat, orduan nik euskera zenun hitzeiten. Eta zestura etorren itzanean gainea honitzan, klase oain, IPA uste deitze joela, IPI deitze joe. Eta, klase batzuk ikasteko. Eta orduan euskeran beti sentiu naiz euskaldun berri bat. Eta Madrilen eola, kuriosua entzitzeiten nola hasi nitzan botatzen hizkuntza faltan. Eta orduan, trasplante hori etzan izan violentua. Izan zan erabaki bat. Ez dakit, beti sentitzen naiz tokizkanpo, nik uste txikitako trasplante horrek jautzi zitula, izatea landariak eukitzeitu sustrai potolo batzuk oso sakon sartzeianak, eta gero beste batzuk asalekoak. Eta ni beti sentitzen sustrai sakon haiekan gauziala nola bait. Eta guain, beti sustraitzen aizenian dia aireko edo txikia. Ezain sakonak eta ezain finkoak, ez da?
hoiekin. Baina izan zen trasplante gozo bat. Eta orain oso gozo bizi naiz nire herrian. Zenbat urte daramatzazu orain, bigarren buelta honetan? A ber, matematikan txarra naiz. Gainera ez duzu adina errebelatu nahi, beraz utziko dugu. Baina, hogei ez, ama bosto, amalau bai. Beraz hor ja nahiko ja eman diot buelta Madriko zeai, bai. Gainera, zestuara itzultzeko arrazoietako bat, okerez banago musika taldea izan zen, Grises taldea, ez? Horretaz oraindik ez dugu hitz egin, baina horre anaiarekin batera, eta zestuako beste musikari batzuekin egin zenuen, sortu zenuen taldea izan zen, taldeak izan zuen bere ibilbide oparoa, 6 disko, okerez banago, birak, imaginatzen dut, handik eta hemendik, halako batean hori ere amaitu zen, amaiera eman zenioten, ala erabakita zuk zeuk edo denon artean, ez? Danon artean erabaki genuen. Grises 20 urte onginan, Grises bezala, eta danok herrikoak gea, maitegea infinito, baina ikuste genuen, beste gauza asko aiziala hartetzen gurutzatze ziala, eta orduan, bai ikusi genuen, gauzak amaierak eukin berdituela, ikuste genuen hain proiektu garrantzitsua gure bizitzan, funeral bat eukin bertzula. Amaitu behartzela, ondo. Bai. Ofiziala eta... Ofiziala, ingo deunear, ingo deudolua, ni urte bete honaiz, osea, kostaintzait, bai, kostaintzait, eta ja horren ondoren, baia eman dio baitare bertzun tokia bizi kasketa horri. Eta eszenatokiarekin harremana, eta dana. Hori ere bazenuen antzerkitik, baina beste modu batean, ez? Horrek eman dit beste musikari zen horrek, eta bai biolina jotzen, eta bai ondoren eman dit eszenatokian noteko beste gauza bat, nik asko desiatzen una rockes izarrena. Eta zan, aktoriak askotan toki arrotzetan bezala sentitzegea, ez? Intrusoa berriro ere, ez? Bai, eta musika taldiak ez. Sartzeia, urala batzeue, ez dakizer, hau da nere txokua, hau da nere mikrua, kolokatzen nahi deten bezala. Osea, badao naturaltasun bat, papel horren atzian ere, ez, musikariak ere papelak iteitugu, baina badao naturaltasun bat, nik esaten nola, ezke Nikola nahi de sentiu. Ez den nahi sentiu gaizki edo bildurtuta aktuatzetenean. Ta Grisesek hori eman dit. Zuka besten zenuen gainera. Bai. Frontwoman. Bai. Talde horretakoa, Grises. Eta izena zergatik Grises? Daudelako alienigena batzuk. Grisak. Grisak dira, noski. Grisak, diala, supuestamente, honea etorri zian alienigena lelenak. Ados, hor utziko dugu. Bai. Misterioaren aura horrekin. Horein dira kasu hemen eskura txokolatea, edo karameloa, tentagarria azten. Ondo nahi duzunean. Izenagatik galdetu dizut, Grises. Badago beste izen bat, agian azalpen askorik behar ez duen, eta da Kamikaz kolektiboa, zeure gaur egungo antzerki konpainia edo kolektiboa, kamikaz hitzak ja esaten du, ez? Kamikaz samarra izan behar zara, edo izan behar da bat, Euskal Herrian antzerkia egin nahi izateko, profesionalki eta horretaz bizitzeko, ez? Eta euskeraz. Eta euskeraz, bai noski. Eta euskeraz. Hori dago kamikaz itzenaren atzean, edo beste zerbait? Kamikazen atzean dago, etke hasiera baten 3 lagun, nahi genuna toki bat sortu segurua, espazio pozgarri bat, pizgarri bat. Posiktibista, ez? Posiktibista. Guk gure etorria eta pedrada lasaitasunez hor botatzeko. Toki bat ez ginana sentiuko zentzurauta, ez gureatik, ez besteengatik, hori da lanketa potoluena, karo. Eta hola izan, Miren Gaztainaga, Erika Olaizola eta nik hasi genuen, eta oain hasi inda, eta Iraia Elias ere bertan dao, laugea oain, eta azken hontan, Xanti Agirrezabala kolaboratzaile bezala dakau gurekin, bai. Beste denbora batzuk bezala manejatze dituzu, eta ez igual sistemak markatze eskizunak. Eta nahi edo ez,
pena handiz, baina ala da, sortzaileok sistema horren oso menpe gaude. Bai diru laguntzak, bai zeak, eta orduan, bueno, batzutan dakazu sentsazioa, zeatik kalkulatzen ditugu denborak hain gaizki, eta, bueno, neska, gu sortzaileak, osea, alde unaite dugu. Eta hor gabi, ikasten. Ezin da dena egin. Bueno, zuk gauza asko egiten dituzu egia esan da, beraz, ez dakit hau egia den zure kasuan, ze idatzi ere, idazten duzu, diot, liburuak, antzeslanak idazteaz gain, liburuak ere bai, literaturan esparrora pasazara, orain dela urte batzuk ja 39 lore hori argitaratu zenuen, Susa argitaletxearekin, eta azken bola Martin Martina, izeneko trilogia horretan murgilduta zaude, ez dakit 2 atera dira, eta 3. bat falta da? Hirugarrena, ja irailan aterako da. Honek lotza handia mateit zure aurrian, baina, zergatik? Bai, horrere, beti bitu, gidoiak idatzi ditut, eta gidoilari sentiu naiz beti. Osea, egia igual, kuriosoa da, ze dramaturgo ez daki sentiu naizen. Itzpotoloa. Zer dan. Eta Susako eta 19 lore hori, bueno, esan zianean, nahi dezuna idatzi eta publikauko dugu antzerki testu bat izangoa, tal, dramaturgia bat, horre arte, ez nu, behitu zenbat idatzi, horre arte inoiz enitzan izen dau, nik dramaturgia, ni nola dakita hoiten, klaro, gero kontura, amankai, hau iten zaude egun osua. Ni uste hitzaren kontua dela, hitza gogorra da, mardulegia, dramaturgoa, ez dakit. Bueno, da, beste modu batean izendatu dezakegu. Antzerki idazle. Bai, antzerki idazle gustatzen zait. Eta... Bataiatu zaitut oraintxe bertan. Bai, ze ondo, eskerrik asko. Jasotzet. Eta gero... Idazlea ere bai. Gero ertentzan, Martinan historia 2017an 39 lore baino lehenu ozeon idea bat zan. Gero 39 lore sartu zan, baina ni berez Martinan... Proiektua bazenuen martxan. Bai, hor neon. Ta, klaro, demora guztien etortze zitzaiten eleberri itxura zakala. Ta trilogia itxura gaina, orduan, karo, hortze honez, nere baina zuk hau ez dakizu idazten, gero ja, sartu zan 39 lore, eta hor, bueno, etorri zitzaiten olako, ez dakit, auspotu nitzan pixkat, zezan unbenga. Diru laguntza bat eskaukoet, ematen baie iningoet, eta bestela, iningoet. Bai, beste erabatea. Bai, bultzada hori jaso zenuen orduan, eta pozik, zer nolako mundua topatu duzu literatur munduan, antzerkia bezain prekarioa den esparro bat? Are okerragoa? Okerragoa. Nere aitak gestoria da, oso gestoriona eta beti zatit, ze lan aukeratzea dituzu. Ze gaizki egin duzun, ez? Osea, geho asko bea oso kreatibo da, eta eskerrak nere gurasoei artia behaientzat fundamentala da. Beraz, ulertzen dute. Ulertzeu edana, eta gaina hor daude hori babesteko, ez? Baina egia da literatura nadala, bueno, banekien ze lagun literaturgile asko ditut onduan, eta banekien zenoainoko prekarioa zan, eta iruditu zait, ostras, ze gaizki da on tratauta idazlia, eta nik ustet gure kultura hontan are okerro, eta euskeraz, bai, negozio moduan ez du funtzionatzen hori. Idazle ontzat, beste jende asko bai bizi da negozio horretatik. Hori da. Idazleok normalean ez. Tira, orain gaztea zara, bueno, esan dezagun, uste dut adin berekoa garela, erdibidean gaudela. Hori zan bernizu, hortxe ibiliko gea. Beraz, bueno, bizitza erdia daukago horretik. Hombre, zure kasuan... Ogeio. Ogeiago, hori da. Zeure kasuan, esango nuke orain gauza berri asko egingo dituzula. Zeure ibilbidea ikusita, joera ikusita, etorkizunari begira zer daukazu buruan. Baduzu, zerbait, berria? Edo ja lortu duzun horretan sakondu, mantendu? A ber, lortu deten hortan sakontzen jarraitukoet. Nei sakontzia gustatzen zait asko. Egia literatura asko gustau zaitela. Osea, esperientzia izan dela zerbait oso... Bai, ni naiz, ikasin berdet, gehiago, jakin nahi dut dana, nola itea hau, ez? Piskat horrek, nei harra horrek pizteit, eta bai, eta gero audiovisualak asko tiratzeit. Izan duzu esperientziarik ere, ez dugu komentatu dena, ez da hola, ezin delako tarte honetan komentatu, baina bai. Bai, eta nik uste hor ere bada hola, baina sortze hori, sortzaile bezala sentitzen naiz, geroz eta gehiago. Ez dakitzen esan nahi du. Liburu gehiago etorriko dira. Ideak badaude.
Ondo. A ber, gero ze gertatzean. Datorrela. Hori da. Bueno, Mankai, gauza interesgarri asko kontatu dizkiguzu. Uste dute zeo zertxo ere errebelatu duzula, zeure eneatipoari buruz, baina horretaz ez dut nik hitz egingo, horretaz aditu batek hitz egingo dugu. Eta berari ongietorria eman behar diogu orain, beraz, ondo iruditzen bazaizu, sarrera emango diogu orain, Jokin Amestoi gure jakintxuari. Jokin Amestoi, ongietorri, ze modu zara? Aspaldiko, Amankai Gaztainaga! Jokin Amestoi, gure eneagraman urte askotarako! Berdin. Gaurkoa ere aditua da, ez dakit kompetentzia egingo dizun, edo... Hori pentsatu dut, Bueno, aditua naiz, Asko bakizu! Ez. Bazpane bihotz bat hartukoet. Piskat urduri hartzen. Momentu hau gozotzen. Bai. Orain urduri jarrera. Bai, ez? Izan ere, honi buruz izketan, deigarria izan da, ez da, hementxe jarri dizkizuegu zizkamizka batzuk. Hasieran esan duzu, bai, eskerrik asko, gero ondoren ere esan duzu, bai, bihotza joango naiz hartzen. Ni hemen tentuz begira aritu naiz, orain arte ukitu ere ez. Orain. Jokin agertu eta horrek inspiratu zaitu. Bai, bildurra mandit. Bai, Nei bildurra sartzaitenean berdeteo kafia edo txokolatia. Estitanteak dira biak. Bai. Jokin. Hemen gauza asko, informazio asko ematen ari gara, zuk ere informazio asko eman duzu elkarrizketan zehar. Uste dut nahiko argi daukadala zein eneatiporekin egiten duzun bat, baina bada ezpada eta ziurtatzeko pare bat galdera egingo dizkizugu. Oso zorrotza da bera, Bai. Oso zorrotza. Moda. Adi, ez dira donolakoak. Zure representanteak edo agenteak deitu dizu. Film bateko protagonista aukeratzeko castinga egin behar dute ostiral goizean Madrilen. Oso gustoko duzun zuzendari baten proiektua da. Vale. Protagonistak biolina jotzen jakin behar du, sabel dantzatzen eta kantatzen. Alegia, aktore edo pertsona perfektua zarela pertsonai hori antzesteko. Kontua da, ostiral iluntzean Renata Antzezlanaren emanaldia duzuela Baionan. Baionan gaina. Zer egingo duzu? 3 aukera. A. Denboraz superjustu ibiliarren, ondo antolatu zero, 2 gauzak egiteko aukera izango dut. Castinga goizean goizegin, ondoren kotxean sartu, 6 bat orduz gidatu ondoren Baionara iritsi, eta emanaldia. Gora Superwomanak. Hori A. Baiezkoa esaten ari da. B. Zuzendari horrekin lan egitea ederra izango litzateke, baina egiari zor, ez dut ikusten nire burua mota horretako proiektuan une honetan. Gainera, lanik ez zait falta. Beraz, nahiago dut lasai bizi eta nire proiektu propioak lehenetsi. Eta txiste bat hori. Eta ze! Eta kastina ostiralean izan behar du nahi eta nahi ez. Egun horretan fatal datorkit. Baina beste egun batean balitz, orduan bai, animatuko lintzateke. A, B edo C. A. A ber, ni ezaututa A. Bilakin gonitun, bai. Buru belarri sartu biletan. Bai. Kastina goizean, eta gero bai. Kastina... bueno, egazkina ere hartu daiteke, biarritzeko ere. Bai, baina kotxea hartuko nukenik. Bai, ez da egite, zeatik... Kontrolatzeko zuk zeuk... Eske gustatzen zai... gidatzea, bai? Bai, gidatzea eta oain ipikan hasi naiz. Osea, badao zerbait, hola, bai, barkau, eske hau estete zan, baina. Bigarren atala, Amankai, bigarren zatia. Zalduna. Amankairen disiplina artistiko berria, ez da? Ke horror. Podcast osoa, hain daiteke. Alaren informazioa eman duzu, erantzun horrekin. Vale, Bada ezpada, bigarren galdera. Film horretako castinga egin duzu, bai? Bazekien berak egingo zenuela, baitu. Kotxean sartu, 6 orduz gidatu, eta Baionara garaiz iritsi zara, emanaldira. Eta hortxe zaude, oholtza gainean, Renata Antzesten, ezta? Baina Renata humorezko obra izan arren, publikoa ez dago, oso serio dago. Publikoak ez du barrerik egin. Zer pentsatzen duzu une horretan? 3 aukera. A. Gure humoreak ez du graziarik egiten. Ez dugu asmatu, kagoen zotz. B. Ikusleak ez dira gai gure humore fina ulertzeko. Urrengo obran humore basikoagoa landuko dugu, denok ulertzeko modukoa. Eta C.
argi dago, Kamikaz kolektiboan egiten dugun umorea ez da publiko zabal baten gustukoa. Baina, ze demontre, guk gureari eutxiko diogu. C. Banekien hori erantzun behar zenua. Banekien, eneukan zalantzari. Ostras, a ver. Noski. Sí. Bai, aukera zen, gu tontoa gara edo publikoa tontoa da, beraz, publikoaren errua beti. A ber, publikoa, gu berexia gea. Nik hartuko nuke hortik, Kamikaz berexia gea. Eta badakigu, pues, ez dala, o maite gaituzu, o gorrota o ez dete esango. Baina igual, zer dau, ez? Pixkat sentsazio hori. Ez zara mainstreama, baina hori zeure bizitzako esparro guztietan esan dezakegu, ez? Bai. Agian horrek ere pista bat ematen dizu? Bai. Esan ba? Prest zaudete? Bota. Amankai, prestataude jakiteko zein eneatiporekin egiten duzun bat? Txokolate azken zoritxoa hartu du orain. Adi, ikusleak entzuleak, izan ere! Laugarren eneatipoarekin bat egiten duten pertsona horietako bat zarela, ondorioztatu dugu. Eta nolakoak dira pertsona hauek? Bakarrak edo ezberdinak direla sentitu ohi dute. Eta sarritan ez dute euren buruari buruzko irudi honik. Etxipenez baiezkoa egiten ari da orain Amankai. Sentiberak, komplexuak eta malenkoniatsuak izaten dira orokorrean. Amankai, zure kasuan? Beitu, bai, lau bat bezala identifikautzen naiz, edo identifikau ninduten, edo bai, baina egila da, aldau naizela asko, baina fase hori, ezberdina, malenkonia, tal, hori nera bezaruan izan zen terrible, osea, bai, ba naiz, pixkan naiz. Eskerrak. Garapen bat evoluzio bat izan dela. Bai, noski, bai. Hori interesgarria da, ez? Amankai, beste garai bateko emakumea zarela pentsatu izan duzu noizbait? Beti. Oraindik ere gaur egun? Bai, askotan. Ze garaitakoa? Garai asko. Bai. Eta bat aukeratzarik izango bazenu? Jo, ez da egit, porque batzutan tortzait, ostean igual, hemen esfinge hauen artean Egipton ibili izan dakoa otena izen. Gero, fijo dakit, o sentitzet, espatakin edo zerbaitekin ibili naizela gerreatzen. Erdiaroan edo... Erdiaroa, edo erromatarren garaian. Ez, igual erdiaroa gehiago, baina hasieran, erdiaro nahiko hasieran. Jarraituko dugu. Ea. Laugarren eneatepeko pertsonek originaltasuna eta edertasuna bilatzen dute gauza guztien gainetik. Artea gustatzen zaie? Esan beharrik ez dago. Ez dizugu galdetuko, Amankai, argi dago. Baina, itxaron, emozionalki sutsuak eta gora beheratsuak izaten dira. Bai, ni naiz. Bai, ni naiz. Eta guztiz ere, hori guztiak laugarren eneatipori dagozkionak. Baina gero tartean ere, aipatu izan dituzu gauza batzuk elkarrezetan zehar. Adibidez, intrusa sentitu izan zarela eta horren ondorioz eszelentzia bilatu izan duzula. Eta hori ez da kasualitatea. Nik uste dut joera ere badaukazula lehen da biziko eneatipora gerturatzeko. Gogoan duzu ez da, askotan bat egiten dugu eneatipo baten ezaugarriekin, baina gero beste joera batzuk ere izaten ditugu, ez da? Beste tendentzia batzuk eta berak ere esan du aldatu egin dela denborarekin. Nola baiteko bidaia ere egin duzula eneatipo batetik bestera, agian? Bai. Eta zergatik aipatzen dugu hau? Iruditzen zait nahiko perfekzionista ere bazarela, ezta? Eta esan dakoa, ezaugarri hori gehiago nabarmentzen da lehen da biziko eneatiporekin. Gauza guztiak ondo egiteko beharraren ondorioz asko kezkatzeko ohitura balduzu. Pila bat. Eten gabe. Osea, hori saiatzen nahi naiz, hori ekiditen, baina bai, asko kezkatzen naiz. Eta horrez gain, zailtasunak aldituzu benetan erlaxatzeko eta ondo egindako lan horretaz gozatzeko. Hori da nire lanik handiena. Benetan. Osea, disfrutia. Osea, beti nao, eta hori da, hain naizen hau hain, lantzen ze da. Lana, estelentzi hori bilatzia, eta gero, behin gauzatuta da honian, hartu berrian, betu zehar, beti da, bueno, eta hurrengo lana, bale, oain hau, osea, eta hori ezin da hola izan. Orduan, egon berdu, bai, relajazioako momentu bat, eta ospatzeko momentu bat, eta esateko behitu ze ondo.
Baina hori ez duzu oraindik lortu. Bidaia horretan zara. Bai, hor nabil. Orain horren jakitun bazara. Konstiente zara horretaz. Lehenengo pausoa. Bai. Ez da nahikoa, baina lehen nabiziko urratsa ezinbestekoa. Ez nahikoa. Ez da nahikoa, gero benetan lortu behar da. Perfekzionista den persona bati ez diozu hori esan. Ai, benetan. Imaginatzen aditua izateko. Overthinking hemendik ertetzen. Zesan nahi zuen Jokin Amestoik hori bota didanean. Ai, gure Jokin. Oso ondo egiten duzu, baina hobeto ere egin dezakezuzuk. Ostra, aber Jokin ze izango litzatekeene. Hori azken programa berezi baterako. Hori beste egun baterako utziko dugu. Hori da. Momentuz, egia esan, Amankai, zuk asko dakizuela kontutan izan da, bada ez dizut galdetuko. Aigere ben informazio asko emango didazulako. Beste saio baterako utziko dugu. Ezakit beste esan nahi ote zenion, ez? Horren bai, janduzu, bihotza. Oso ikandet. Bihotza amaituta, agian, elkarrizketa ez da? Elkarrizketa ondo joan dela, eta ospatu egin duzu bonboitxo horrekin. Oso guztua da naiz, eta bildurranakan. Baina orain ja ez dago beldurrik? Ez da. Orain asebeteta zaude, azukreak ere egin du bere lana, zeure burmuinean. Hori da. Beraz, orain iritsi gara puntu batera, zeinetan agur esatea oberena izango den, ez? Bai, oso ondo. Horrela utziko dugu, momentu gozo honekin. Mila esker Amankai, eta mila esker Jokin, eta bakizue, 9 eneatipo, munduan egoteko 9 modu, hurrengo eneatipora arte. Eneagrama podcastaren 2. denboraldia bueltan da. Begira produkzioek ekoitzi dute EITB Mediarako. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.